Bilbok bere burua berrasmatzen jakin du urteetan zehar, tximinietatik eta ontzioletatik zerbitzuetara eta museoetara igaroz. Tradizioa eta modernotasuna uztartzen dituen etorkizuneko ikuspegiarekin, mundu mailako ekitaldiak eta ikuskizunak erakartzeko gai izan da. Mundura konektatuta eta etengabe evoluzionatzen ari den hiria. Hurrengo une garrantzitsua abiadura handiaren lurrazpiko iritsierak markatuko du. Distantziak laburtzen eta pertsonak hurbiltzen dituen garraio jasangarria eta eraginkorra. Abandoko egungo geltokia lurrazpiko geltoki intermodal handia bilakatuko da Bizkaiko garraioaren erdigunea. Trena, metroa, tranbia, taxia eta autobusa. Orain arte inoiz ez da hain erraza izan garraio aldaketa egitea. Horri esker 500 aparkaleku baino gehiago sortuko dira eta 120.000 metro kuadro inguru libre geratuko dira hirirako, 4 Guggenheim edo 2 Iberdrola dorreren baliokidea. Horrez gain, auzo eta herritarren arteko oztopo historikoa desagertuko da. Bilbo hirian hitz ireki eta kosmopolitagoa bilakatuz. Ongi etorri etorkizuneko Bilbora, Bilbao Abando, hurrengo geltokia.